eta ongi etorri. Arnaldo Otegi Bilduko idazkari nagusiak ertzaintzari eta eredu polizialari buruzko adierazpenak gauzatu ditu astelehen honetan. Udaran Hernanin eta Bilbon azken kasu honetan Aburto alkatearen aurka agerturiko pintaden inguruko ikerketetan aurrerapenik izan ote den galdegin du Herri Irratian eginiko elkarrizketa batean. Hasieratik mundu guztiak koalizio subiranistarengan ezarri zuen haien erantzukizuna Otegiren esanetan eta beraiek iruditzen zaiela denek dakitela nor dagoen pintada horien atzean eta denek ezkutatzen dutela adierazi du. Gainera, eredu poliziala trantsizioan irudikatu gisa aldarrikatu du. Ertzaintza originala berreskuratu nahi dugu adierazi du Otegik, herritarra eta euskalduna litzatekeena besteak beste. Berrehun eta hogeita bederatzi pertsonek egin zuten bere buruaz beste iaz Hego Euskal Herrian. 2024ko zifrek 2023koekin alderatuta 121 egin zuten gora Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta 171 pertsona hil ziren suizidioa zela medio. Nafarroan berriz 58 kasu zenbatu zituzten 2023an baina 8% gutxiago. Azken lurralde honi dagokionez ere, ia 51 urte zituzten bere buruaz beste egin zutenek, gehienak gizonezkoak ziren, 10tik ia 8 norbaitekin bizi zen eta 128 lanean zebilen. Astelehen honetatik aurrera, martxan da Gasteizen emisio gutxiko eremua. Alde Zaharrari eta Zabalguneko zati bati eragingo dio eta 2027 arte B, C, Eko eta 0 pegatinadun ibilgailuak sartu ahalko dira eremu horretara. Ahalik eta 2027an debekua B pegatina duten ibilgailuetara zabaltzen den arte. Gainera, gaurtik aurrera, TAO sistema berriz dago martxan eta 6 auzo berritan ezarriko dute ordainketa bidez aparkatzeko sistema hemendik aurrera. Astelehen honetan, Sarek agerraldia egin du Gasteizen, datorren urriaren 18an gauzatuko duen konferentziaren ondinorakoak azaltzeko. Informazio gehiago dauka gure berri maien Maite de Felipek. Konponbidea, bakea eta elkarbizitza hizpide izango duten jardunaldien berri eman du Sarek Gasteizen egin duen prentsaurrekoan. Urriaren 18an ospatuko dira eta helburu nagusia egoera hau behingoz amaitzea izango da. Urriaren 18an ospatuko ditu Sarek konponbideaz, bakeaz eta elkarbizitzaz egingo dituen bigarren jardunaldiak. Bilboko euskalduna jauregian izango dira eta horren berri eman dute astelehen goizean Gasteizen egin duten prentsaurrekoan. Bertan Begoatzak Sareko bozeramaileak jakinarazi du bakea motel eraikitzen ari dela. Benetako bake prozesu bat hasi izan balitz baino askoz ere motelago. Saretik askotan azpimarratzen dugu konponbidea behar dugula konfrontazio eta sufrimendu urteek utzi dizkiguten ondorioetarako. Ondorio horiek konponduz, bakea eta elkarbizitza eraikitzen ari gara pixkanaka. Zoritzarrez, hemen duela 15 urte eta praktikan desagertu bazen ere, ez da hartu indarkeria sufritu duten beste herrialde batzuetako eredua. Horrexegatik esaten dugu bakea motelago eraikitzen dihar dugula. Testuinguru horretan ohartarazi dute oraindik espetxean dauden 126 presoentzat, 110 gizon eta 16 emakumeentzat konponbide justu aurkitzea eskatzen dutela, izaera arrunteko espetxe politika baten bitartez. Era berean azaldu dute jardunaldi hauek minaren indarkeriaren eta haien ondorioen arazoari heltzen lagunduko dutela, beti ere errealitatea ukatu gabe. Esaterako hizpide izango dute atxilotze zentroetan egon diren eta urte luzez ohikoak izan diren torturak. Jardunaldietan hainbat islari izango direla azaldu dute. Besteak beste parte hartuko dute Olatz Iglesias presoen alaba eta motxiladun umea izandakoak, Michael Kulber Irako kide eta urte batzuetan preso izandakoak, eta Maria Jauregi etaren biktimak. Pasaden irailaren 10ean Tuteratik abiatutako itsasmartxaren 6. etapa izan da gaurkoa. Palestinaren aldeko ekimena irailaren 20an amaituko da Bidasoara iristean. Ibaitik itsasora Palestinaren aldeko ibilaldiak Nafarroaz zeharkatzen jarraitzen du herri palestinarraren egoera ikusarazteko eta Gazan genozidioa amaitzea eskatzeko. Herri ekimena joan den asteazkenean Ilakamar abiatu zen Tuteratik eta 10 egunetan zehar ibiliko da Hendaiara heldu arte irailaren 20an. Asteburuan Tafaia, Soltsaga, Elortzdorreak, Noain eta Iruñetik igaro da.
Etapa bakoitzean komunikatuak irakurtzen, pankartak eskegitzen eta harrera eta bazkari herrikoiak egiten ari dira, musika emanaldiekin eta kultur jarduerekin. Pasa berri den igandean 14 martxa Iruñean sartu zen Sabizen monumentutik. Bertako alkateak harrera egin zion noainen eta Antsoainen amaitu zen 350 pertsonentzako bazkari batekin. Astelehen honetan zutabea Berriosusotik abiatu da goizeko 9:00 eta 17 kilometroko ibilbidea egingo du Larraintzarrera, Gelbenzu eta Orgiko basoa zeharkatuz. Bertan, piknik eta ekintza solidarioak izango dira, dakbe poesia eta kontzertu tailerrez gain. Martxak Europako enpresek eta gobernuek Israelekin duten konplizitatea salatzen du, giza eskubideen errespetua eskatuz. Antolatzaileek hurrengo etapetan bat egiteko deia egin dute, hilaren 20an Bidasoara iritsi arte. Iruñeko hiri garraio zerbitzuak atzerapen nabarmenak izan ditu berriro astelehen honetan, Bilabesetako irteeretan, zerbitzuaren esleipenduna den TCC Moventiseko langileek deitutako lanuzte partzialak direla eta. Mobilizazioekin jarraituko dute datozen egunetan eta enpresa batzordeak aurreratu du ez duela greba mugagaberik baztertzen. Iruña eskualdeko hiri garraio zerbitzuak atzerapen nabarmenak izan ditu berriro astelehen honetan Bilabesetako irteeretan. Zerbitzuaren esleipenduna den TCC Moventiseko langileek deitutako lanuzte partzialak direla eta. Goizeko 6etatik 8:30, hau da, lanuzteak aplikatzen diren tartean, autobusak berandu atera dira kotxetegietatik pikete informatiboak direla eta. Eta horrek eragina izan du gutxieneko zerbitzuetan, 60%an ezarri direnak. Erabiltzaileek ohi baino itxaronaldi luzeagoak izan dituzte. Mobilizazioen egutegiak irailaren 17, 19, 22, 24 eta 26an baldintza beretan egingo diren lanuzteak barne hartzen ditu, guztiak goizeko ordutegian. Enpresa batzordeak hitzarmen kolektiboaren negoziazioan aurrera pausorik ez dagoela salatu du, eta protestak gogortu ditzakela ohartarazi du. Baita greba mugagabeari ekin ere, aurreko Sanferminetan egin zuen bezala, enpresak hobekuntzarik eskaintzen ez badu. Gauzak horrela, langileek presioari eutsiko diote eta garraio publikoaren erabiltzaileek ziurgabetasun eta atzerapen asteak izanen dituzte eskualdeko zerbitzu erabilinetako batean. Pasa berri den larun batean, 13 Hamaika Telebistako musika zuzenean programaren 300. saioa goraipatzeko ospakizuna izan zen Bilboko Bira Kulturgunean. Musika eta festa giroa momentu oro izan ziren presente. Zuzeneko musikarekin ospatu dute asteburuan musika zuzenean festa. 2017tik Euskal Herriko musika eszenaren eta disko berrien erakusleio izan da Hamaika Telebistako saioa. Hamaika Telebistaren helburua da euskal musikariei eta sortzaileei ahotsa eta plaza ematea, eta hori egin izan dugu urte guzti hauetan zehar musika zuzeneanen, eta aurrerantzean ere konpromiso horri tinko eutsiko diogu. 350 elkarrizketa baino gehiago egin ditu Koldo Otamendi saioaren aurkezleak urte hauetan guztietan. Eta egindakoaren lagin bat ikusteko aukera izan da Bira Kulturguneko ekitaldian. Demoraldi berri honetako kareta eta sintonia ere aurkeztu dira. Eta festa borobiltzeko, Gailu taldearen zuzenekoa eta Derrude Kids vinilo selektoren rigi pintxadaz gozatzeko aukera izan dute bertaratutakoek. Egun berezia da gaurkoa, musika zuzenean telebista saioak 300 atal bete ditu, 8 denboraldi hemen Hamaika Telebistako pantailetan, eta 0B zuzeneko musikarekin ospatzea baino. Denboraldi berria 300. saioarekin hasiko da datorren ostegunean, eta hortik aurrera ostegunero izango da musika zuzenean saioa, gaueko 10:00 aurrera Hamaika Telebistan. Nora Ferreira eta Isabel Alkain, Jaizkibel konpainiako egungo kapitaina eta taldearen sortzaileetako bat urren ezurren, izan dira aktualitate solasaldian astelehen honetan, Hondarribiko alardeari buruz hizketan. Hona hemen kontaturiko hainbat xehetasun. Kaixo guztioi eta ongi etorri aktualitate solasaldira.
Pasaden irailaren 8an, urtero legez, Hondarribiako alardea ospatu zen, eta aurten, bigarrenekoz, Jaizkibel konpainia parekidea, konpainia baztertzaileko kideekin batera irtetekoa zen Gernikako arbolatik. Aurten, bigarren urtez baina, konpainia baztertzailetako kideak ez ziren bertaratu. Honi buruz, Hondarribiako alardeak berdintasunean eman beharreko pausuen inguruan eta erakunde publikoa duten erantzukizunari buruz ere hitz egitekoak gara gaurkoan. Eta horretarako, Hamaikako platoan dauzkagu, Nora Ferreira, Jaizkibel konpainiako egungo kapitaina, eta Isabel Alkain, taldearen sortzailetako bat, eta konpainiako lehen kapitaina egun, Jaizkibelko kidea. Arratsaldeon eta mila esker bi horiek etortzeagatik. Gonbidatzagatik, zuei. Zer modu zaudete, astebuete pasada da alardetik, aje emozionala pasata edo zer modu zaudete? Orain lasaiago, ja. Izan dira 2 aste 3 bastante movidak, baina, bueno, ondo. Ja astebete pasa, ondo begiratzen ere kanpotikan, ez? Baina, konten, aurtengo emaitzakin. Aurten bigarrenekoz gainontzeko konpainiekin, alarde baztertzaileko parte direnekin, Gernikako arbolatik irtetekoak irteteko baimena zen eukaten, baina ez ziren berriro ere agertu, ez dakit zein irakurketa egiten duzuten honen inguruan. Ez dakit, egun hauetan esaten ari garena, oso irakurketa gogorra da, ez dute gurekin parte hartu nahi Gernikako arbola tradizionalki, alardea hortik ateratzen den lekutik, Jaizkibel konpainiak emakumeak dituelako. Eta orduan horren aurka egitearren. Puskatu dute tradizioa, puskatu dute horren inguruan dauden marra guztiak, eta nahiago dute ez atera, ez dena puskatu, gure alboan irten baino lehen. Izan ere, udalaren aurtengo ebazpenak bigarrenekoz ematen zizuen desfilatzeko halako baimen hori, baita lehenengo salbean parte hartzekoa. Hala ere, kritikoak izan zarete ebazpen horrekin, ze eskubide baten alde aritzen zaretenok eta beroren aurka dauden jarrerak berdin tratatzen omen zaituzte ebazpen honek. Bai, udalak egia esan parekatzen digu biei, denbora guztian, bai ebazpenan, bai gure elkarreko bileretan, eta guretzat hori oso mingarria da, ezin duzu talde baztertzaile bat parekatu Jaizkibel konpainiarekin eta gure lanarekin, eskubideengatik borrokatzen ari garela. Orduan bai, hau guretzat da ere beste aurrera pausu pendiente bat, udalak ez parekatzea denbora guztian, ez. Udalaren ebazpena zuentzako ez da nahikoa eta AOSEak Hondarribiko alardearen ondarea sustatzeko elkarteak aldiz epaitegietara jo zuen berau deusestatzeko. Horren inguruan ez dakitzen pentsatu. Aurten pixkat oso kritikoa izan gara baita ere, norak esan duen bezala, eta joan den urtetatik ona ez dira aurrepasoak eman. Berdintasuna betetzeko aurrepasorik eta orduan alde horretatik egin dugu kritika, baina noski legitimizatuta dago berak igorri duen ebazpena igortzeko. Hor grabena izan da, AOSek jarri duen elegitea juzgado epaitetxetan horren kontra. Eta, bueno, epaileak esan die ez daukatela arrazoirik, eta ez dakigu zertan amaituko duten, baina guk noski errekonozitzen dugu beraien legitimazioa dela, baina kritikoa izan gara, pixka bat berdintasunaren inguruan egin behar diren pausak, gehiago ez ematea, ez. Bi jarrera hauek, hau da, Jaizkibelek islatzen duenak eta bestalde alarde baztertzaileak, AOSek eta beste batek islatzen dutenak, dikotomia hori oso presente dago oraindik egun Hondarribian? Kaleetan esan nahi dut, gizartean bertan nabaritzen da, bi ikuspegi horiek nabaritzen dira, badaukate halako dikotomia? Bueno, guretzat bai, herria dago pixkat honekin batzutan, depende ze gauzetan markatu da, ez? Osea, ni adibidez bai kapitana izan da, bai nabaritu dezaket hau, urtean zehar aldi dela kondizionatu, ez? Noiz behinka edo depende zertara egitera, baina, bueno, eske depende, osea, ni izango nuke baietz. Alarde azkenean gero herria pixkatez, banantzen duela bi iritzi desberdinan urte osoan. Baina gero egia da baita ere ez, iraian 8an bertan, kale nagusia ezik, beste eremu guztietan, elkarrekin gaude eta
ez dakit, ondo egoten gara bat besteren onduan, elkarrekin disfrutatzen, orokorrean horrela izaten dela. Ia da gainera, ez daukagula arazorik beraien ondoan, egun horretan egotean, ez ensaiotan, ez parte hartzearekin. Orduan, nabaritzen da, baina hori, nukleo txiki batean, eta depende ze gauzetan. Urte batzuk alare badaramatzazu Jaizkibelen parte izaten, zure kasuan Isabel gainera konpainia sortu zenetik, nola gogoratzen dituzu Jaizkibelen hastapen horiek? Pues oso gogorrak izan ziren, oso gogorrak, zatitu egin zuen herria, eta gukian geraman 4 urte eskatzen udalari, udalak antolatzen zuen orduan alardea, eta ez zuten kasorik egin ez da erantzun ere gure esketa, eta orduan, kalera irten ginen. Eta ikusi genuen, guk neskak, emakumeak edonon egon beharko dugu, eta gure jaietan ere, eta orduan noski, dagokizun edo nahi duzun, edo zure familiako konpainietan. Baina ikusi genuen 97an, tarteko bide bat sortu behar zala. Ezin genuela zieratik edo zen kanpainietan edo dagokizun konpainietan ateratzea. Eta orduan horrela sortu zen Jaizkibel. Hau da, tarteko bidea, 22. konpainia izateko alardean, den alarde honetan, eta uste genuen eta ikusten dugu, berdintasunean desfilatzeko bide horretan, Jaizkibel oso soluzio ona dela gaur egun ere. Eta 1987 geroztik, zer nolako ezberdintasunak egon dira ibilbide horretan, hau da, herritarren jarrerari dagokionez, aldaketa nabaria sumatuko zen, bai alardearen egunean eta bai urtean zehar ere pentsatu nahi dut. Izugarria, norak ere aitortu du, pixka bat termometroa izaten ginen, eta gara, oraindik, baina, ez dauka zer ikusirik. Eta hasieratik metro bakoitzeko kostatu zitzaiguna, eta gaur egun 1000 pertsonak parte hartzen dute konpainiaren barruan, gero kanpotik txalotzen ibiltzen direnak, eta gero konpainiaren nagusitasuna da jende gaztea. Orduan, ez da gerokoa baizik eta gaurkotasuna, eta orduan, izan da oso ibilbide, kostatzen ari den ibilbide bat, eta baino, hauztauka martzen, atzeko pasorik, ez. Galdera zen, alarde baztertzeko gainontzeko konpainiekin harremana duzuen, aipatu duzue entsaio batzuetan, eta bestela irailaren 8tik haratago elkartzen zarete, egiten dituzu bilerak, edo beraien aldetik badago komunikazio horretarako prestutasunik, edo ezerrez? Ez, oraingo momentutan ez. Guk prest egon gera urte askotan beraiekin hitz egiteko, eta haiek beti... Hori ahosekin. Ahosekin. Bai, beste... Badaude beste talde batzuk, alardean ateratzen direnak, noski gizonezkoak. Emakumeak parte hartzeren alde daudenak, eta orduan, egiten dugu bilera talde desberdinekin, eta pixka bat, nola lortu pixka bat hurbilketa hau. Baina nukleo gogor horrekin, ez dugu harreman, ez. Nukleo hori AOS-eren parte dira, alardeko, baztertzeko konpainia gehienak daude AOS-eren alde, edo nola izango ditzateke banaketa hori? Oso zaila dugu jakitea. Ikusten dugu eta bertan parte hartzen dutenek, esaten dutenez, askok, aurten argiteratu den enkestaren arabera, herriko 60% ados dago alarde bakarra publikoa eta parekidea izatekoa. Eta orduan, hor pentsazazu, hor daude alarden parte hartzen duten, jende pilo bat, edo kanpotik alardea txalotzen duten, jende asko, ez? Orduan, nola lortu, hori aurrera ateratzeko. Hori da gelditzen den lan potente bat, baina antolatzailea, hauseko antolatzailea taldetxo bada. Gogorra, oso aurkakoak, eta nik uste dut horiek dira talde hori, esango nuke, zailtzen dutenak pixka bat hau amaitzea ez.
Eta zein da erakunde publikoek egoera honekiko zuen ustez duten ardura politikoa edo dana delakoa? Bueno, niretzat da alardea berreskuratzea, ez? Alardea dago baituta bezala, hau jai publiko bat da, herriko jai bat da, eta antolatuta izan bar zen udal partetikan. Eta ez AOS edo fundazio batengatik. Orduan niretzat da pixkat lehen pausua udalak berreskuratzea bere jaia. Eta udalaren aldetik aipatu izan duzu aurten ere igual behar bezalako babes hori agian ez duzutela sumatu ebazpenaren ondorio eta bar. Baina gainontzeko erakundeengatik edo eta beste alderdi batzuengatik ere sentitzen duzue babes hori? Ez, bueno, bai, esan behar da, Emakunde eta Ararteko erakundeak gurekin eta baino egunetik egunea. Baina, karo, ez dira eragitzaileak, importantea da beraiena, baina praktikotasunean ezin dute berdintasun legea martxan jarri behar da. Eta hori legalki, hor dago lege oso importantea, berdintasunaren legea, eta hori ja partiduak eta beste erakundeek egin behar dute. Eta orduan guk ez dugu sumatzen erakunde, aldundia edo parlamentotik edo Gasteiztik, batez ere adierazpenetan. Ez dugu laguntza hori, edo ez dakit bultzatzeko benetako lana atzetikak egiten duten ala ez. Orduan, udala aldatu denatik sumatu da eta positiboki. Hor gaur egun dauden udalean bi partiduak daramate, eta hor baita ere beraien artean desberdintasuna dago, baina aurrekoekin konparatuta asko hobea. Baina gelditu da pixkat ausardi gehiago eskatzen diogu azken finean, eta ez daukate. Gipuzkoako diputatu nagusia gainera Eider Mendoza Hondarribiarra da, Hondarribian bizi da. Horrek uste zenuten kargu hartu zuenean Jaizkibelek eman beharreko aurrera pauso egiten edo alardean eman beharreko aurrera pauso egiten eraginik izango zuela, positiboa edo negatiboa, baina uste zenuten eraginen bat izango zuela bere kargu hartzeak? Bueno, pues aukera zuen kargo horretatik eragin gehiago izatea. Eta hori bai gustatuko hitzaigukela. Oraindik garaiz dago gauza gehiago egiten. Entzunda eta berarien adierazpenak irakurrita eta entzunda, oso epela, ez du ezer esaten. Aurretikan izan ditugun, Hondarribian izan dugun bere alderdiko alkate guztiak, ondori horretatik gaur egun gauden lekuan. Eta orduan, guk uste dugu ja, urte asko pasa direla, 29. urtea da horten kalean gaudela eta Jaizkibelen 28. Eta gauden lekuan, lehen honorak esaten zuena, ez? Izugarrizko pausok eman dugu, baina praktikotasunean eta benetan kanpoan gaude. Alarde gabeko konpainia umezurtz bada. Eta orduan, emakumea barruan gaudelako, oso grabea da hori. Eta nola irudikatzen dituzu datozen hilabeteako edo nola esperoko zenukete gauzatzea datorren urteko alardea? Bueno, egin gauza da nola espero duzuten eta beste gauza bat nola aurre ikusten zuten gauzatzea, baina bueno, datorren urteari begira argazkia nola ikusten duzu? Pues, ostirala honetan biltzen gara Jaizkibeleko kide egiten dugu batzarrak, han erabakitzen dugu gauzak garrantzitsuenak, eta jendeak zer nahi duen, nola ikusten duen, eta hortik jarrituko dugu lan egiten. Guk beti egin dugun ibilbidea, eta horren inguruan aurrera, eta ikusiko dugu, noski, guk ez dugu jarreraren aldaketarik behar dena da, udala edo alkatetzaren aldetik jarrera aldaketa bat, hor udalean jarrera desberdinetako partidu daude eta ez dira batzuk gure alde peto-peto, baina orduan guk jarraitu lanean egin beti eskatu dugun eta egin dugun ibilbide horretan. Eta orduan
Gertatzen da, ez dakit jendeak zerbait gehiago egitea eskatuko digun, edo, baina, bueno, alkatearekin noski, berriro bildu, baloratu, eta aber ze pausoak emateko prest dagoen urte betean. Claro, gu beti gaude prest, eta gure buruan daude pila, konponbidean alde pila aukerak, ez? Baina azkenean Isabel esaten du bezala, hau beraiek ez badaude prest aldatzeko, guk aldugu proposatu Jaizkibel barruan, Jaizkibel, baina beraiek egon behar dira pixkat prest hau aldatzeko, eta batez ere, errepikatzen naiz, bi taldei ez parekatzeko, ez? Azkenean jai baztertzaile bat ezin dute gure herrian baimendu eta lehentasuna hori eman. Itxiko dugu gaurkoan elkarrizketa. Nora Ferreira eta Isabel Alken, mila esker Amaikara etortzeagatik. Mila esker. Gaurkoan, Gailu taldearen bien artean abestiarekin amaituko dugu saioa. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela, informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Zehatza, futurreraino zehatza eta zenbat